zer abestu behar diguzu? Bitu, justuki, hauxe da guantxen, konfinamentuan egon gehanean, egon du nintzen egia esan nahiko mutu sortzeko eta, hau sortu nun eta, Orduan, estrenaldia gurekin? Bai, zuzenian lehenengoz. Primizia, ikusen zuleok, primizia! Maider Zabalegi bere abesti berrierekin, hementxe, zuzenian trampari gabe, bere gitarra alboan, Badua. Hor, Lolo, gure zunedizta ja mikroa jartzen, eta, okei, Maider. Aurrea. Bega, nahi duzunean. Eta zuek gozatu Maiderrekin. Atzeraka begirada bat, beldurraren laino ilun bat, aspaldian idatzia zuten historian agoni. Mugitzen dizkiguteariak, agurrezin esan eriak, arnas gailurik ez duenari nola esan egia. Askatasun egarriz, leiotikan begira, txaloen artean, egunak itzaltzen dira. Estalitako aurpegiak, zuri berdezenak jantziak, arnas estuka dagoen horri, naita ezko irriak, denbora gelditzu du herriak, ireki ditzagun begiak, legeak lege arauak arau, debekuak dirau, askatasun egarriz, leiotikan begira, txaloen artean, egunak itzaltzen dira. Eta hemen ere txaloak, eskerrik asko Maider, benetan, eskerrik asko primizia, konfinamentu garaian sortutako abestia. Eta gaina, unkituta denek, pentsea abestia hauek kantatuz, Bai, nik uste dut azkenean, konfinamentun gaia, gai oso potentia izan dela, ez? Seguro bat. Baude gauza batzuk, nik uste dut onartu lehizkela gizarte bezala, beste gauza batzuk handikan galdetzen du neburuai nola onartu ditugun, ez? Hau da, jendia bakarrik hiltzia dolu prozesu horiek inoiz emango ez dianak, edo oso zaiak izango dianak aurra eramateko. Orduan pixka bat izan zen, ni horrekin ibili nintzen bueltaka, ez? Hoi irutsu zait. Eta sormenarako eta balio izan dizu, ze artistakin hori gertatzen da, batzuk, hemen denetarik entzun dugu, batzuentzat izan du da oso aproposa, konfinamendua, eta beste batzuk berriz, hain tristia zen egoera, hain latza, eta ez zutela gogorik sortzeko. Nik egia da, sortu behar nuna hause izan zen. Behin hau kanporatu nunean, beste konfinamentu guztian, ez nun hartu ez gitarraik, ez pianoik, ez abestu ez nun beharrikan sentitu. Eta hori zuk itxian, ze karo, zuk body boa egiteko, behar duzu ondartza, taula, eta etxetik izin ateraz. Zure kasuan aktorea, egiten duzu zeu zer igual etxetik, ez? Ez tekin duna, bideo batzuko, lo que sea. Zure kasuan, gitarra, edo trikia, eta etxean. Nere kasuan egia da, esaten berez da egoera oso aproposa, sortzeko. Baina nera berian, ni sortzeko oso itutanago bakardadian egotea. Eta, klaro, neuzkan, semia hortikan, kaos bat zan etxia, eta gaino 24 orduak elkarrekin dano. Claro. Txispak. Zer moduz dihoazte gauzak? Ze, ja 2017tik uste ja bakarrik zabiltza. Garai batian hemen ikusten duzen emakume hau, laroi eta margarren amarkadan edo, lako zeo zer, arrakasta itzela. Zuera gaztia zara, igual etzara horrituko. Ez, nik ezagutzen dut, bai. Itzela. Gaina gogoratzen dut, elkar ezautu ginela. Lesakan? Argentinan. Argentinan izan duzen? Bai. Nik azken aldia bintzala esakan, Sanfermintan goratzen dut. Zutzara hoitzen di bai. Argentinan, non? Bai, La Platan. Hau Euskal Etxean gu konkiz grabatzen bat duela 19 urte. 17 urte, 16-17 urte edo. Mordoxka. Toi memoria, ella da. Daukat irudioi. Bai, eta gero ja bakarrik. Gero bakarrik. Ja, bi disko ja aterata, oin duela gutxi bigarrena. Egia da urte pila bat bakarrik pasa ondoren, etxian ama izan, beste histori batzutan, batein berri sentitu nula behar hori, gitarra hartu eta benga.
eta gustora. Eta kandela. Gustora. Bueno, gero komentatu biguzu, Uztailean izan zenuen hor kontzertu bat, eta gero etortu zunean aberria nola daukazun. Uztailean 14an nintzen nuen kontzertu bat eman, proiektu baten barrenian, nola zen, Urmuga edo hortan, izan duzen gurekin hemen Severio. Xavier, Severio, bai, artista. Oso ekimen politia. Bai, izugarri politia izan da. Kontzertuak, bega, saldu zure... Ba, orain hortxe gabiltza, ba, 3. diska prestatzen, hasi naiz hortzen, eta, bueno, egia dagoan arte, ba, letra eta ez dio dala emanola, bueno, solturak inin ditut, baina guan nahi dut pixka hortan zentratu, eta, ba, justu, aste honetan, hoixen, hasi naiz txuria iparraldeko mutil, bueno, iparraldean bizi den artista handi batekin, ba, hoixen letrak pixkat lantzen, eta horrei garrantzian maia nahi diat. Ikusi nahi zaitugu, kontzertuak, noiz, ondo dago idazte, ondo dago sortzia, baina holtza batean ikusi nahi zaitugu. Egia da, geneuzkan kontzertuak bertan bera gelditu dira, horri iraian badaukagu bat, baina, bueno, lan izugarriain ondoren kontzertuak lortzeko eta, ba, izan da, hola dena... Bertan bera, eta ez die voltatuko? Bai, bueno, rekuperatuko ditugu aurreago, baina, bueno, gauza asko daude hor zalantzan, hola, bai. Nik uste dut, bueno, historia azkenean kulturantzat, baina kultura oro hartuta, oso kultura beratxa dugu Euskal Herrian, bai, idazle mailan, bertsolari, bueno, denian. Eta oso azalian gelitzu dela, hori, izeberran punta hoi, atera da, egoera nola dan. Maiderrek nola bizi du gaur egungo musika? Ze, karo, duela urte batzuk, izugarri arrakasta hitzela eromena, hori asimilatzeko nahiko alan, gaztiak zineten gainera. Oso gaztiak. Erranditeke gaur egun gehiago disfrutatzen duzula ikin duzunarekin? Oso ezberdin. Nik uste dut, bueno, ez dakit zer dan, adina dudigabe, ama izatea, uste dut lotxa galtzen dela eta, bueno, sinbergüentza xamarra bilakatzen zea, lau da, bueno, estenatoki bate egotzen zea beste segurtasun batekin. Azkenian, hasi nitzenean, 14 urte neuzkan, oso gaiztian itzen. Zu baino 2 urte, berandu xiago, pentsa. Bai, gaur egun beste seguridade badakazu, oso garbi dakat zer nahi dudan, zerrez, bueno, nire zalantzak izate ditut, baina, bueno, bidea behintzat badakit. Eta gustura, hori da garrantzitsuna. Bai, pozik.